Hortengo edizioa, laugarren edizioa dugu Mintzodromoan. Urterik urte herrian finkatzen duan ekimena dugu. Eta urtengoan, inoiz baino jende gehiago, inoizko ekitaldiko puru jendetsuna izango da. Gagoxean, 115 lagun inguru bertaratu zaizkigulako, tarratzaldean beste 100 lagun hurbilduko zaizkigulako. Helburua euskara kalera ateratzea da, grebalagun ekimena kalera ateratzea eta bateratu alizatea hainbat euskaltzalerekin. Eta nolabait, bueno, euskara ikusgarriago bihurtzea. Honekin batera ere azpimarratu nahi dugu, bueno, ba, berbalagun proiektua estera bukatzen udan, aurtengo ikasturtea gainera oso urte emankorra izan dela, oso arrakastatsua, ba, inoizko kopuru handien esan dugulako berbalagun aldetik ere, eta udan, laster, hasiko da kanpaina, eta beraz, norbaitek euskaraz praktikatzeko aukera bilatzen badu herrian, Barakaldon bertan, ba, udan ere, taldeak eratuko ditugu, eta aukera izango dugu, ba, euskarak kalera ateratzeko, eta, bueno, ba, gure herrian euskarak merezi duen tokia, ba, lor dezan. Ba, Barakaldo uste baino euskaldunagoa baita.